Adiskidearen senarrak hurbildu zidan aulkian pausatu nintzen. Ekaitzaren menetik gerizatua bezala, animaliko labana zorrotza esku batean eta gasna laurdena bestean, Nafarroako azken erregina exiliatua bain nintzen. Munduaren berrantolatzeko giroaren sustatzeko alabaina, iparaize buako burran batxua eta egatxak gogorki kolpatzen zituen uhar gaztigagaitza aski zen. Gaueko solasak pentsamendua mugatua da eta ez gaude bakarrik unibertsoan perpausean ardatzetan kurrinka iguratzen hasi ginen. Gutxi horrekin moldatzekoak ginen gehienak, gure oharisiak noiztenka burbuia zaratatsuan zertatzen genituela, obera ustez anitzetan geronen kalterako. Pentsamenduaren uniformitateari unibertsaltasuna deitzen zitzaion, eta unibertsaltasun mota bat eraikitzen genuen gure herrietan bertan, elkarrizketa apalezten genbintzala, indarraren eta ekintza bortitzen alde. Bitartean, ofizialki aulezia azten bide zuen aniztasuna aipatzen zutenak baztertuak ziren, mututuak eta gordean ihortziak biziaren bizitzeko hastiaz erabat desjabeturik. Muga guztiak haustekoak zirela ahoskatu nuenean, adiskidea urtzen zijoan bere gasna puskari itxuki beak hausitu nuen. Azalak mailaren erdian metatzen zeuden. Abantxu den irentsi dugu. Ase ederra egin genezake, azalak ere klikatzen alba genitu. Ene gasna erranez altzatu zen adiskidea, sukaldeko ordulariak goizeko 3 markatzen zituela, etxerako norabidea neure esku zegoela seinalatuz eta gelditzen zen gasna xerra bakarra, papo ondoratuz.